Arratsaldean etortzagatik, eskerrik asko etortzagatik da arratsaldean. Dakizuen bezala, larunbat goizaldean eraso sexista bat gertatu zen herrian. Eta jakin berri dugu beste bat izan zela atzo. Badakigu ez dela inondik ere kasu isolatu bat. Emakumeok egunero jasaten dugun sistema patriarkalaren indarkeriaren adierazpen bat gehiago ezik. Honekin batera, salatu nahi ditugu Usurbilen eta gainerako herrietan ere gertatutako erasoak. Irmoki gaitzesten ditugu, aski da. Lasarte Morian argi dugu, ez dugu inolako erasorik onartuko, eta horien aurrean erantzun irmo bat emateko prest gaude. Ezin ahaztu larunbatekoa parranda giroan gertatutako eraso bat izan denik. Zentzu horretan, argia adierazi nahi dugu kaleak eta gauak geureak direla. Herriko jaiak berehala datoz, eta adierazi nahi dugu ez garela gu kontuz eta beldurrez bizi behar garena, matxinduak baizik. Erasoen aurrean autodefentsa feminista. Gora borroka feminista.